Kaixo, gaurkoan proportzionaltasun konposatuko problemak azalduko dizkizuet. Lehendabizi garrantzitsua da zuzenki proportzionalak eta alderantzizko proportzionalak diren problemak ulertzea. Kasu honetan ere, beti egiten dugun bezala, problema zenbait alditan irakurriko dugu. Gogoratu, lehenengoan ideia bat hartzeko. Bigarrenean magnitudeak definitzeko eta honen eskematxo bat egiteko. Hirugarrengoan problema ebatziko genuke. Eta azkeneko pausu batean egingo duguna izango da emaitza zentzuzkoa den edo ez aztertu. Kasu honetarako erabiliko dudan liburuko adibidea ondorengoa izango da. Langile batek 260 metro karratu zoru lauzatzen du 5 egunean, 8 orduko lanaldiak eginez. 500 metro karratu zoru 7 egunean solatzeko konpromisoa hartu du. Zenbat orduko lanaldiak egin beharko ditu. Kasu honetan dauzkagun magnitudeak ondorengoak izango dira. Azalera, metro karratuetan adierazita dagoena. Egunean lan egiten ditugun ordu kopurua. Eta egun kopurua. Hau irakurtzen dugunean eta proportzionaltasun konposatuen kasuan oso garrantzitsua da lehendabizi datuak adieraztea. Orain ikusiko duzu zergatik. Zer esaten digute hemen? 260 metro karratu, 5 egunetan 8 ordu lan eginda lauzatzen ditugula. Eta konpromesua zer da? 500 metro karratu 7 egunetan egingo dituela. Horretarako jakin nahi du zenbat orduz lan egin behar duen. Prozedura gisa nire aholkua ondorengoa da. Kolore batez markatuko dugu ezezaguna daukan magnitudea. Eta hori aldeetako batean kokatuko dugu. Orokorrean ia beti eskuineko aldean. Hartu dit segundu bat. Eskuineko aldean. Orain ikusiko ez dute zergatik. Hartuko dut orain eguna. Eta pixka bat zentratuko ditut. Hor. Orain, nola ebazten genitun proportzionaltasun problemak? Beti zatikiak eratzen genituen, ez? Eta zatiki hauek biderkatzen ditugu ezezagunarekin berdintzeko. Berdin zait, bi magnitude edo 8 magnitude erlazionatzea. Beti egingo duguna da, ezagunak diren guztien zatiki baliokideak biderkatu eta ezezaguna duenarekin berdindu. Kasu honetan, zer gelditzen zaigu? Gelditzen zaigu erlazionatzea eta zer erlazionatu behar dugu? Ezezaguna den magnitudea besteetako bakoitzarekin. Modu honetan, zer gertatzen da egunean ordu gehiago lan egiten balin baditut? Logikoki, egun gutxiago behar ditudala. Ondorioz, bi hauen arteko erlazioa da alderantziz proportzionala. Erlazioa alderantziz proportzionala denean egiten deguna da zatikia alderantziz kokatu. Horretarako, nire kasuan horrelako gezitxoak jartzen ditut zuzenean, honetaz ez ahazteko. Orain galdera besteari egiten diot. Zer gertatzen zait egunean ordu gehiago lan egiten balin badut? Lauzatzen dudan zoru kopurua azalera handiagoa izango dela. Lan egiteko orduak eta azaleraren arteko erlazioa zuzenki proportzionala da. Ondorioz, zatiki hori berdin utziko nuke. Orain, egin behar dudana zer da? Matematikoki ebazpenerako zatiki baliokideen arteko eragiketak jarri. Beraz, zer edukiko dugu? 260 zati 500, bider 7 zati 5 alderantziz jarrita, alderantziz proportzionala delako, berdin 8 zati gisa. Kontuz, aldatu behar dugun edo alderantziz jarri behar dugun zatikia zenbakiz osatutakoa izan behar da. Zergatik, isa duenari buelta ematen balin badiot eragina duelako beste guztietan.
Beraz, mesedez, emaiozue bakarrik buelta beti datuak dituen zatikiari. Eta orain, normal egingo genuke zatiki baliokideen propietatea erabilita, badakigu zer. 260 bider 7 bider isa izan behar dela 8 bider 5 bider 500. Hau da isa izan behar dela 8 bider 5 bider 500, zati 7 bider 260. Eta hau ateratzen da gutxi gora bera, hau benetan ateratzen zaigu 10,989 egun. Ordu. Baino, problema irakurtzen degunean, zentzuzko emaitza bat emateko, esango genuke gutxi gora bera, 11 orduko lanaldia egin behar dugula. Espero dut lagungarri izana. Gero arte.